egin dizuten. Zein gertu gauden, sentitzen alden, amaiurren. Hori diote, baitorrin ere, mugalari hoien. Mendikate honek lotuta, zure zaurian irea da, ta kantu hau biona. Erkidetasunaren bozera Xoria mugaren Apa, Juleni, hautzi gero! zure zaurian kantua biona itxasargia estilura zeuen urratxa geure salgara xorieri zodiren xoroak Venga, Oscar. Ya saben. honek lotuta Dagoeneko. Gero. estilura zeuen urratxa geure itzulera denona hitz egingo balute esan ezetz esan baina berriz egingo nuke erori naiz erori burua ustetan erantzunik gabeko barnetan Venga, Víctor. utziko ditut mamuiluak Venga, Víctor. piztu dezagun benetan gu geu garena senaren bideak berpiztu oraingoz dramak itzali Berto. Hortik dela uste badezu, ez pentsatu eta inoiz egin dudan bida luzea itxaso Oso ondo. erori naiz erori burua ustetan erantzunik gabeko barne bidaietan baina gaur utziko ditut mamu ilunak piztu dezagun benetan gu geu garena
askatu dute eta benetan nire naizena. Bigarren neska, 14 minutu eta 9 segundukin, Zornotzarra den Itxasne Urkiaga. Itxasne Urkiaga, Zuriño neska. Aurten txapelduna, Aria Hernández, Gasteizkoa, 12 minutu eta 57 segundukin. Opa neska, txalo bero bat eurentzako. Hiruaren postuan, Suban Muñoz Buren Markinarra, 10 segundu eta 10 minutu eta 27 segundu barkatu. Opa Suban, bigarren postuan, Ekaitz Lejartegi Gernikarra, 10 minutu eta 24 segundutan. Zoriaren postuan, Korte Zubitik, Julen Aranguena, 10 minutu eta 15 segundutan. Txapelduna Julen. Txapela. Eta Txopiturri elkarteko kamiseta egiteko. Eta txalo bero bat eurentzako be. Venga, txalo bero bat, Kristo esfortzua dituzte gaur eta. Etikule lenguak. Mutietan, Oskar Malas Etxebarria, Oskar Malas Etxebarria, gerturatu, 12 minutu eta 12 segundutan. Unitxi Barbera. Venga, txalo bat! Eta nesketan, bi neska batera, Olaia eta Ainara. Hau pasuen neska. Hemen kantera dau, A ber, tongokuak, si oraindik ez dugu atera, mesez. Bale, irabazlea, 600 € eramaten dituenak gaur, gordinik, etxera, 701 bat. Begitu.